Bueno, haupa bada noi. Bira, ontsi jarri bezuten bideoa pixat trampatxik ateindako bideoa da. Baina, bueno, mendi bilali bat badauketein da, San Martindik atea, Atxurbigo, Dorronzo gaine, bera jetxik gero Lizarrabea, eta handik ingen duen gero, Aitxuigo, Aretza, eta gero, Ollangati jetxi Muskia, eta horti bera Kibitatik, San Gregorioa, San Martina beize bueltaz. Orduan, hoi, wikilogeko traka eginda dauket. Ez dauketena da eginda oso soik kamarakin grabauta. Orduan ingotena trampatxiki bat, bizati bi bideo elkartuko ditut, baten hasera eta besteen bukaera jarriko ditut. Eta, bueno, alazuek daukez daukerea oso soik bideoi nola izango litzeken ikusteko, bale? Nola trampan daun inda, bueno, ez diote propaganda hondik ingo, orduan, propaganda, ez da nola esan. Ez dut saretan jarriko, baina hola, bueno, nahi donak bintzet ikusi, horreukiko du, bale? Venga, disfrutoko zuelako paraje politioikatio. Venga, egur. Bueno, egun non beste egun batez. Hemen nire arpide dun zaten guztioi. Bira, gaur kontan, ataunen egingo dugu beste ibilbidetxoat. Gaur kontan gara hemen San Martingo auzon, Bitorrene eta Peione Edurbieta erretegi ontatik abituz egingo dugu. Eta egingo duguna da, Otamotzaldea igoko gea, eta gainez gain, Atxurbi bidetik eta Aretzaino jungo gea. Eta gero, San Gregorio gauzua jetxiko gea. San Gregorio gauzua jetxiko gea, eta San Gregorio gauzotik, San Martin gauzua etorriko gea, hemen atzetik daun ibilbide bat jarraituz, oso politia, eta oso lasai erreka kontra. Eta, bueno, hortixe bertatik, ailegatuko gea honeño. Bai? Hemen leku zoragarri, gainbeste leku zoragarri badare, baina, bueno, gaur kontan, hoxe ingo du. Hemen dixe, goiti pasatuko gea. Esan abituko gehala horre aldea, bale? Auzo aldea, San Martingo erdigune aldea. Bai? Bale, venga, abitingo gea. Gaurre izea da urdun bazakit invento txikiat egin nion hemen mikrofonoa estaltzeko tola, aizeo txik ez aitzeko, baina, bueno, ez dakipa, esmauko ote da. Handik San Gregorio eta auzunea, altza ez, mendik jungo gea, bale? Guk aurrea jarraituko dugu. Hemen digora dau Gentil Baratza, hangoran. Ikurriña eta Nafarroko banderan, Gentil Baratza edo deitzen dana. Hortik jundeik ez da. Guk egingo duguna izango da, hementxe bidegurutza pasauko dugu eta abituko ga, bale? Venga. Bueno, esan da bezala xe, hementxe, zubi igaroko dugu, eta bide ontatixa pasako ga. Bai, hemen izango dugu bidea. Hemen hasieran kontinuo grabak izan, bale? Ez galtzeko inoz. Eta hone bazia, emeste bazar, politz. Venga, hemendik aurra zeituko du. Bueno, ba, hementxe gatozgu, erreka kontra etorriko gea, hementxe San Martingo auzoneko, leheno kanpo futboletan, ez autu noni kanpo futbola. Pentsa hoin zer da honein da, zinea eta dana da. Vale, orduan, erreka kontra hortan xe gatoz hortio, gugin barduna da horti gora io. Orduan, hemen bide kontra hontatik jungo ga. Zubik eta zer gurutza hobe, erreka kontra hontan egingo du, bai? Hor aurrea jarraitiko du. Bale? Hementxe aurrea, bide gurutza hartu arte, bai? Ega, bazen hartu da.
Bueno. Ba, hementxe, Hortxe hauzune eusten nahi geha. Eta hemen, horria pixu etxeek eta hori denak horregatu di, bale? Orduan, hemen txeia atatzen nahi geha, eta horra aurre esiago, pixka bat aurre esiago. Hantxe bukeran ikusten den hartan, ezkerre hartuko dugu gora, eta aldata serio jarriko zaio, bai? Ega ba. Bueno, eta aten bixe gatu zela, hemengo bide guruntzuntan ja, gauzak serio jartzen hasiko dira. Wikilo beti bezala tontotzen nahi zat. Eta gizarragatik baina batzutan galdu itxendo seinalea. Atango basarrik. Pena. Irakurri ez ditzen. Orduan, atxurbia 5 kilometro ioko ditu gora. Atxurbi jotzeko aldapa serioa. Vale? Orduan, bega, gaur kontan aldapa desiente tokantza dut. Hala, guazen bagora. Eroitako etxea, pena, hola eroiten utzitako etxeak. Baina, zein mantenduok, diru behintzen dunen. Hala. Hemen metro gutxin altura asko hartza. Bista politiek. Atango domoa. Hoi dana. Haukalaka zenea. Egu gaur, aldapa jarra dugu gara. Hala, beti bezala, bale? Pixkanak agora, bera. Bueno, ikusi zazu hemen zein metro gutxitan ze altura hartzen dan. Ben hasieran jende pixea ikatzeko desinteko altura aldapa dago. Nahiko kaineritua da, tramo hasierako. Hasierako kilometro eta erdi holago bat. Baina bidatzazu ez, bista politiaren. Ja indago edi eta euski apurre gindaia dana, nola daun berde inda dana. Gau ingurun maila honi danai, hemen zehar honi danai, gehitzen zaio otamotz. Otamotzeko zeharra izen behar dago dana. Hola ez dautzen da. Eta, boixe, otamotzeko zehar. Basarrik eta hor dare batzuk beran, ez batzuk hor aurreago dare. Akusten jungo ba. Vale. Venga ba, guazen gora. Eta aldapa nola daun, beti bezala. Lasei hartu. Pauso mantxotu, disfruta egin behar dugu. Baztarrak ikusiz. Disfrutau, leku gezautu. Gustoa bintzat, vale? Ez itotzen ibili. Vale? Venga ba, hala, guazen aurre. Bueno, hemen txegatoz, vale? Esan hauxe dala gaur ringo itun ibilbiden 3 aldapa nagusi ongo di. Lehenengo hauxe da, hasi eta beladaren kilometro terdi bat hortxe arte. Horre bide gurutza daun arte, hortxe. Haize hosti hau, mikrofonokin. Gero ikusi zazue, gainez gain jungo geha, hor pare hortarte. Hortxe urrutin dago, muskiko antenea. Hortik behera jetxiko gagu, hor duen behar dago. Hemetik goiztik buelta guztia. Han gaina itatio. Eta hemengo antena hortatik goiti behera jetxiko gagu sangraudea. Eta gero, erreka kontra daun herribideen, bueltan etorriko ga. Ben pareko hau atengo domoa da. Sarrera hor dauke, gentil barat hortxe dau. Genetik jauzait ezte, atengo ezaguarretako bat, hoi dana artea da. Esan duzun, ataune galde hortatik, euski jotzen don aldetik,
artea daukela dana. Ez pagoa eta ez erroi dena artea da. Danen gaina, mendiasi eta, bueno, ergone eta aurreño. Laiotza ez, euteran daun alderdi hori dana, zea da, artea da, bale? Bueno, kotxe datoz gehatu ingoet. Bueno, bizi ez erdan, mentxe neola kontutan, nire bizin izan dean launik gobena mentxe topo de kotxe moiti bela. Bizik, bueno, bana, oiten dio, bakoitze bebide hartzen dut, eta nila ez nahi, zemen eta honen bizita hola, baina laun hona, betiko launek, betiako izen dut juen launek. Eo zerrezkauta bakigela emango dian, oitako bat. Hortxe, guepiki ondie. Hala, bueno, hemen txe, bale, aldapatxo, lehenengo aldapatxo ja bukatzen nahi hemen. Hortxe ja, aldapea bukatu ingoek, orduan, bide burutzeak utxiko izuet, zan no aldea junga. Hala ega. Bueno, hemen txe, mendi gatoz, lehenengo aldapea hemen txe bukatzea, bale? Hortik amuinengo baseare juten da, bai? Hemen jarretxiko du, bai? Hormigoizko bide ontatik. Bale? Orduan, venga, aurrea ba. Bueno. Venga, hartza, beran utziko dugu aldarra taldea jungo gara bain. Beti harta dio eta domo hoi paren deula. Gaur, edi harrapago ziak, segurazki. Bueno, zein oso ba. Etxein eta eustaltzen ez de pauna. Venga, behite aldapatxo gemen, bale? Ustik urkila aldea iotzeko bidea. Venga, gozen gora. Bueno, ibili bergean tontorra ibili da nao. Eta hementxe ikusten nahi, bueno, gu hortik gatoz, aldapa gora. Hemen tramontan ja pixat lauagoa da, horre pixat. Urruna igo behar dugu. Hortxe ikusten da. Telatu honen kontra, hori da dorrontxo gaine. Urruna igo behar dugu pixat eskubiago daun atxurri. Hoixe izango da urrungo tontan potentea. Eta urrungo jo behar duena behiz, han atzeko bizkarru eda. Aitxu. Lizarra be Sangrorioko gazten txabolatik gora, aitxu, huixe da, urrungot. Orduan gehatzen zaio, bat pasatu dugu, atxurri jotzea tokatzen zaio hemen horratzen dauna, eta gero atzeneko aitxu. Eta gero hangainez gain, izozko, aretza, eta gero etorriko geha zuilo aldea. Eta zuilotik etxiko geha, horko muskiko antenaino. Eta antenati bera, iturritzako kibitati bera, Sangrori gauzu etorriko gara, eta erreka kontra herribide tio, Samartina bize gueltako gara, bale? Baina, bueno, hondik bide asko gehatzen zaio. Bale? Hemen ikusten zuet, pixat lauagoa da, errexagoa da, omen nuen dio. Eta, boix, hemen pixat esetxo batzuk egiten jarraituko dugu aurreaka. Eta, jakutsiko zuet. Bide, hemen dago. Aldarreta. Nekazal turismoa edo. Nik ez nuen lehenengotakoa. Pentsatzat jarraituko dola, ez dakit. Pentsatzat zeitzen dola. Gu eskolan garen gara hien da, ontxe berrogeita 5 urte inditut, pentsa bazte honetan inditut. Ja bat zeukien, orduan, ni ustez, hemen inguruko lehenengo gestazien izan, hau etxe gizen ziola. Ogo eta maoz bat urte gutxinez eman goitxe. Nekazal turismoan, antxe da baina, jarrita. Aldarreta. Aldarreta nekazal turismo. Nahi donantzat, behide hemen zar daugen. Mendie, lasaitxasune pakea, naze ingurune zoragarri dauzken. Guixi eto ronzo gaine. Lehenengo atxurbia da remenatzeko, eta gainez gain, puntxa harta daño. Lizarra behetxi, eta gero haitxuio. Eta gainez gain, muskiko antena ikusten dan hautzatakoa. Hoxe, mentxe, aldarreta nekazal turismoa, agroturismoa. Aldarreta. Eta nola anuntziatzen da, baina. Vale,
Baina, bueno, guk aurrea jarraituko du, bai. Hortaz, bidegurutza daunen da, bidegurutza da, bango urrengo basarri hartantxe. Antxe grabatuko edo bale? Venga. Bueno, gu horko bide hortatik gatoz, bai? Hau esan dizut aldarreta agroturismoa da, hau? Han bidegurutza utzi du. Hemen besta bidegurutza da, bueno, hau, mendiko pista bada, baina ez hartu. Hemen nik jarraitu bat, bale? Hemen dixe jarraitu bat. Hemen besta etxe bat dau, polizia. Horre laun ondia dizi da. Gu jarraituko dugu hemen dixe bera, bai? Vale, hemen dixe zaitu bada. Ez dakit, ondo haitzen dan, zati harriñan esponjane guztet ez da asko egizio laiten. Gutrek errada biltzen ben. Uelain ondotik pasatuko hor besta basarera da, uelain. Mendik txakataka horreak moga, bai? Behitzen egin izen horre mendik bili bergen, hor inguru hortaino. Ergone justu txontxorroren arrezpin dau, tarteko txontxorroen. Hoi da amundako txontxorra. Atango bailara justu erdi, domo onda altzaniko bailara horren ondan, amundako txontxorra. Urkila aldeaten da ergone ez taldetio. Hemen dixe jaituko du, bale? Mendik kurba inez, horra aurre xago. Ega, hala. Beti bezala traka utziko izuek, bale? Venga. Bueno. Ebi egi hau gaur. Bueno, aterki hartu, tapaki hartu, eta hortixek etozak, bale? Hemen dik uen lain da beste aldakio eta beste baserri atzu zerek. Gu gehimarri hau, hemen behize aldapa gora bitu. Atxurbi, Deixenteko aldapea bideazuko bize hoen digora. Orduan, tipitapa hemen behize, eta kasuek lehen hau zaizuek kuadrilla bat egin topo ina dela, behize etorri gau atzetik montoti. Bidea ikustea etzik azet. Bentxe topo behize. Bueno. Eta nena dira guztu atenak. Betiko launek, Betiko launek zain marrazarek. Hala, hementxe, bale? Behize ja bidea pixate itxusitzen azten dugu, bale? Venga ba, hala, guazen ba. Bueno, hemen bide gurutzea, hoi belartzari batea zigok. Guk hemen dik hor hartuko dio, bai? Mentxe gora ingo dio. Men ja, aldapatxo zeu, bale? Orduan, lasei hartu, patxaraz, presei etzeok, hoi bai, holagotan inbazue, goiz abitu. Gero apuro eta tezibiltzeko, ez abitu amarratan goizen, etxetia tatzen. Garaiz, moitu, denboak inibiltzeko. Vale? Venga, bintxe bat, gora. Bueno, mene aldapatxen batzek, Men pinu jontan, aldapatxen batzek, eta mene aldapazak. Baina, bueno, beti bizela, vale? Lasai hartu, presa egiteok, eta bidea disfruta, vale? Zaizu eta aretza aldea jumardeala, baina etzikiat. Ebi eta ziziak eta igual besta alternatibat egin goiat, igual motzago edo ikusi goio. Vale. Bueno. Hala, ikusten zuenez aldapatxoa, Bueno, hoxe. Lasai hartu eta aurrea. Ega. Bueno, da bia ziziu, bai. Edi pixia eta ziziu gordon. Opa, zaizea. Hoxe, bideo estatik aldapa dezenteziak,
atea gurutau, eta hortik gaurra zeituko dio. Vale? Hemen, bide ikugenak ateik jartzei getzeok, eta jartzei balin batzeok, irikita itxiten dela. Orduan, ganadu eta nola dotean irikitzen mazio bat, behize itxita utzi, bale? Bezala, putada bade, animali guzti galdu eta nahazko itxituk eta. Zenen baserrik eta baserritarra zaintzizkie bideok eta behaire, putada egitea jumarrain. Ega, hala, batzen aurre. Bueno, kaxkartzen azizte gipa egualdia, baina bueno. Hor, ate parea, langa parea pasatuko zeto, bale? Hemen bidea xur txikiontan zaituko dira horrea. Gaur irutzen zeak haitxu aldea eta ez tala jo behar. Ebi eta turmoia etorrela emateik eta miseri pasatzen ez dira, libarra gora. Orduan baiko ikusi loiat. Atxurbi atako neok, dorrozo bainea, lizarra beha eta lizarra baina gara diko jata bat. Segun ze giro daun, edo gora zeitu edo dauztiarrek aldea jetxe. Hala? Etziket, zer zan? Markauta garen hemen etziket. Txontxo horretan aizte asko daule iruditzen zeiak, Zekat gero kamara getzara haituko da norgoran. Intxuspu, hainbeste aldiz pasa huean puntea. Intxusputan berno, behitzeta, argoniz, irumueta, eta txaigorri bukaeranan. Bueno, horik lizarruztiko txuk. Vale, bide txurrontan txesaituko dio. Venga ba. Katen horri hemen. Bueno, mentxe zan, zigan da honda. Ni kontuatzeko gora honga baina. Katia gorra ez joan. Hala, men idexu urtsiki hontan zeituko dio horre, bala? Antxe besta langatea ja bat. Hala ba. Bueno, men zan da bezala, bale? Ate pasatzen juzuenen behitea, garen bezala ze gutzi barra, bai? Orduan, iriki baina behitxu bide. Nena pixean iseri pasatzen hasi ezte pa. Aldiko ikitea zeo. Gara haitxuko zaian kamaran. Eta, zikazte. Hala, este muzko grabazio. Hala, zaitxuko diau. Atea bintzet, pasau barra bazeok. Sus. Venga, aurre zaitxuko diau. Hala. Uexe de gatxurri. Oendik desentez zeuk jau. Ebi haidi gortu ez ziango molda barrean. Ue derrenzo baina, eta eran litarra be. Hala, guazen aurrea. Betxu zazu, Ganadu banan pasatzeko, edo markatzeko, edo txia, zartako izango, no? Ganadu botik eman nahi bat zaio, marka hori nahi badek, buru errapauta jartzen nek, nen langak initxi, horti sartza behartu ganadu, eta banan, marka hau botikea, zerro joan barra zaiok. Bueno, eta ez dugu bezala motozale gortzi goztek. Zia kamara nahi txuko da mena. Lapea, gorra txurbin. Atan. Gainera guztia. Bade, hemen mendia Elizar Rustian da. Eitze die diau.
Mendie guztan eta jo nahi, mazau hemen aukerea. Ez dutze, atxurri antxe pare-paren, bipinu ditarte hortan, ioarri ogora. Eta motozale pentsione diat, han zeharka hola jutitxukula numetx. Handik litarra behaldea batako txuk. Pentsatu niat. Hala, zehatzok eta. Moztu ingo. Bueno, esan da ez dela moztu ingo dio bidea, bale? Atxurria horreatako no, baina hortik gora eize bueltea, zo gaitxua eta iota jaretza eta izozkoti pasaz da bidea zeok eta ez ingo dio. Bueno, bidea dauken nabintza disfrutatzen humar dio, bale? Hor, atango domoa, ikustezu, atango domoa, urkilago bidea, amunda hor, ergonekoa, bizar ustiatzen, zoratzen, alar, zaizkoaten gainen atzen, txindoki, ikustezu txindoki gaine, txontxorra, hemen digematei besta itxura daukala, baina horre behasein hor dizitik puntxagoa ikusteko, hemen diola ikusten dek, eta hundio. Horre, horko lepo horta, bizkarrondo horta jautakon, gero bueltan iotzen zaio gainetik. Alar da, gambok eta hor dana hor harrain da, hor zere danak. Eta domoa hemen buelta, argi ikusten dek hemen, aitzarteko eta aizkoat eta leku dotorek, aurre konpaten batia itxu nian, atango domo hau, atango laurden badala, terreno. Este garritzu ondie de gitarri, bostiletan da horrek kristoleku zerek hor. Hemen asko zeok, ustezue, baina, oide, politxe lekue. Hemen arbola botatako leku zerek, hemen aize jotzeik, babesik etzeok. Hortaz, gaurko eunen aizeekin debikin, bueno, igual ez da egunik aproposena. Bueno. Hala, paseito atein. Estirau leku ez zantzuk, hala? Ega ba. Bueno, hemen etoze, bale? Bidezio hontan. Hemen goratuko dio, bai? Ez dio hartuko, ez bidezik txikio eta bideo irez, bale? Hemendik, ez etxo batzuk gainez, jungo eztek, honen paralela. Horrea gore ide bar diau, baina hemen diogunez. Igual lakasten aire gordon. Pena. Agua de mayo. Baina, hostia, ya. Fíjate igual de una balitza. Aurrun hasikoik eta aguantatzeko ez tala izango ez. Leku politek, Eta ez ezke bastarra politek. Euskalo noain juten gaizteken da. Ze baiara politia. Hala, venga, guazen gora. Bueno, hementxak etozek berez pixtan buelta hundiez egin barra, baina, bueno. Kasi hemen dixek moztu ingo diago, bidea. Hemen horrea eta bar diago, así que pixat laburtuko diago. Eta tipi tapa, total orkoiko pista harta jomar diago. Entxezo pistea eta motozale harrapa emezia guen diet, zigat horratasko eta zardaren. Ia behaien konversazio baitzituk. Hala. Bidetxo hau xaurratu da, bale? Hora, hain ezkarra hartu gehiago.
Hemen zeiltze danak, motozale horik iruditzen hemengo dienik, alduta zeiltzek sobrare, bideak ezin bila zeiltzek. Dozenatetik gora zeiltzek. Hemen ematea harrapatzen mezie, guardago. Vale, bueno, hemen etorri gaizte, vale? Bideoi ez dia bartu behar. Bideoire ez dia bartuko. Ingo diau, hemengo bide txurra hauxe pasako ya. Hortzik gozte bera nun beti. Vale, bide txurra hauxe pasako ya, hemen. Ostra, oinezkontako prepautazioak. Oinezkontako, hemen ikustazio bidezka hau. Eta venga, hauxe dek ja, haitxuko igoerea. Hemen ja, bromai geteok. Así que, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Mejungo estek. Pista hortatik betzik, no, jutuna. Etxurbi aldea jun egoi. Baina guk, langoi pasau diau. Eta hortik gora, hala? Indixe, gora. Haudek, bigarren aldapa serio, así que pazientzikin hartu eta lasai, vale? Venga, tipitapa. Tarteka gehiatu zungo nauk, arnaz hartuz. Bueno, horti beheti gatoz. Hanbeko hartan, bi pinu ditzarten pasabar genuen. Pasatu deu. Eta bestea dago, mentxe. Horko bizua etxe hori die gaine. Zait ikusten nien. Kamara merke honekin. Hale, orduan, bueno, aldapatxoa da omen. Orduan, pazientzikin hartu, lehartu be, bale? Lasai, tipi-tapa, disfruto biztataz, eta lehartu be, aurrea. Ega, ni hemen abitan. Hemen motozalek, gora eta bera ibili dituk. Txikitzen, egizan ez zauten gaina, patinen gora, bera, hemen bera jatxituk. Dozena ato izango itxaz. Hala, venga, dozen. Bueno, a ver, moldatzen egen ondo grabatzeko. Ben, haite beste egiteko eta. Bueno, bamentxe gerek, atxurbin, ha? Zen dezue? Zartze gone, humedadea, hola, joder, azeitzea. Bueno, aldean bezala graber, atxurbiko baina abixedek. Horratu izal, da hori denak horratzen. Hemen atau, lazkao, gordizi, behasain, atau otomo. Atau otomo eta txindokian azen. Zika, kamarroni apresiatzen, ja. Amputxia arribei, urrutia. Ez, ue, zeadek, artxueta. Samiero antenak, anatzen beriain ikusten, nik ikusten dira garrik. Zia, kamaronek apresiatzen. Amunda, horberan. Eta horre muski, eta hor dana gozterek. Bizarrusti. Zia, ikusten da, txai gorri. Zelata muño. Irumu bata. Hortzerek bentaxar da argoniz. Hor bernogo lepoa. Intxuspu. Eta hemen behiz. Hoi... Etzea gatako.
aretza eta antxezo aretza. Hau izozko, haitxuko igoreadek, zantartzen izozko, aretza anazen. Nire ideaban handi gaurrea jutea, baina igual dikaskarran txiko azeok eta jende egin kontutan gatu nok eta igual moztu ingoia bide. Eta tio bain inbardiat, hemen dio, hoxe, tinuri gazten daleko, dorronzo gainerek. Hortik belastari horren gainetik, Lizarra beha jungo goiztek. Lizarra betzeok, San Glorioko gazten txabolea, bueno, gazte garai baten izen dako, hortaz, vale? Leku politik, Venga, seikin dio, vale? Oain inbardi hau. Jesus, Maria. Baila honen bestalde bat egite, vale? Eta hor kontaktik jungo. Venga, hortixe. Bon, eta hemen bestaldea pasatuko gaitek, bai? Bakarki txikitu be, eikia lortzen jaten. Giro azeo, Narra. Giro kaskarra zeok. Egon, bakarki txoat. Horti, zamarre. Zuetek niko, Gogo eukizkion nahikoa bastar politzek, Aitzea gu hemen, horixe txarrena. Anatzen aizkorrik eta ez jugiuzen laino pentzerek eta, baina leku politxe jugo, Zindokire dotore, lastime egualdie. Bastar politia nola etxuken, graba inoizuen, ikusten jutu horrera ege. Lizarrozian aurren, hartan gotan, tomo honen paren. Zanazen txindoki. Etxigarate. Nazional bata hortxe zigo, menditxo aztetik hortxe zigo. Zeate. Zeate. Guri harritxin zuan, etxegaratetik etxegaratetik aldatzea, baina ni bertako izago eta itxutazu bat. Etxeatekok. Etxeatekok, etxeatea. Guri pixarra erekin zegi, baina. Bale, eta nire dure guain hor haitxu egigo, ez? Bueno, kusiko diat. Hortik luza bezkeo, beste hiru atordu igual luza den teia bidea eta Así da, denbo hacemos nahi. Hala, mentxe zeituko dio, bale? Disfrutaz. Hor aurren dorronzo gaineko txontxorrea ungo aizen. Hori da ekutsi bizu. Ega. Hau, trikuarriat. Urrezulko armurea. Izenare bai, goi kuriosoa. Trikuarria. Historia horreko hilobia. Urrezulko armurea. Kurioso, Txontxor txikia besteik eztek, Ea zazua. Abelarrak eta... Gainea, bazirutik, erdia eronea. Bate matio korrutxe mentzaidan hemen igual erregek eta holako jendea hilobiro eta hongo ituala. Eta dana girik ino mentzizio. Ja, dana. Total degela, lehenako jenden hilobi dituk. Trikuarri dituk, jende lurperatzen zen. Eta gaina behin da berrera bilik. Berreko ez ez. Baina, bueno, aurre honen belarra ez degen. Ganado ibiliko gemen gainen, da listo.
Zebiztaren, atxurri kontan. Hau, San Martina lengatzen, ani San Martinanetik utxi gone bibilita, eta, baina, leku politiek, alde guztan leku politiek, Oeratu geho gurea bagarrik politia dala pentsatzea, baina, pixa moitu eta bastarra politia zerek. Hautza jun honea etorri oso leku politiek. Leku zoragarria dago. Zebistak. Leku garra. Ba, hementxe zeitzuko dugu, hortxe, pinuri edan hortan, dorrontxo baini edegoi, txontxo horroi, eta horrein egungo bezak. Hemen bidetxu horrein da zeo jende egin da, hementxe jarraitzuko dugu, hala. Hemen behit jartzik, atxurbiko zista. Etzia, zerran zista. Hemen behitxu barra, atxurbiko zista, hemen biden. Etzia, zerran. Bueno, ikusko dugu, gara etxen behitxuko. Hala, lehen hau ikusi zion motozalek, ortzeiltzek, ezin pasabik, haitxu ezin nio. Ega, zaitxu marre horreño, bale? Hoxe dek dorrozo gaine. Bueno, zementxe gerek dorrozo gainen, 765 metro, ez di jartzen hola txontxorra markatzen don ze egetzeot, unoko harriko, bagarri mugarri ez dela zegoen. Gero izango egiba, dorrozo gaine, 765 metro. Hantxe atxurbi utzi hau, hemen ditxe etorri gaiztek, eta hain seitzuko diau hemen txebize, vale? Langa honen kontra-kontratio, lizarra behatako gaiztek. Eta... Zia, ahí 8 zena. Ardin, zintzarri hotxadek, jodas. Nizo hostiote da hor. Hartalde atzelek. Hartalde atzelek. Bale, esan dago, mentxe. Pinu bero eta bai normala, dena izek jokoi. Hostias. Baina pinu, atzen egurzuran gaitze jota zeiek eta zurra eta xamartzeiek. Ez tegeat, haitxu joko behar. Hau giro egin da. Kontutan da luza bintzea gaina eta igual. Motozale gorre zinen. Patinatzen. Zia, naparrago nungo dien horik. Hala, mentxe zeituko jo, bai? Hartaldea hortzeok, baina hor behorrak, o behi ez ioztek. Behizei elatza. Men ez egikusten, baina kamara honekin segurazki ez egikusiko. Bai, handiz, ez egilaran. Salle gaina, hostia. Behi eskozio gor. Hala, bazen arra. Pista politiek, tantan emazu behar. Molestatzen. Garri kamara honekin zeru ikutik genen talditek. Hango itik etorri eztek zeharrik zehar, hauna? Hau izargo terreno izango txuk segurazki. Uste diat. Izaldala. Horre, Zigazteinien hori geno atrebitzen zatea ondo kokatzenan, zigat aurretxu zein izango gena aurrekoak. Pistolan kasartzea jaiteko no baino. Zigat. Nago bukatzen.
Zera igual izan ez? Hemen zehama behardik, zera igual. Mutilo, gabidi, eta natzeko urratxu. Bueno, emate pixa eta tartzen nahi dola. Hor ganadu elata uti hau, horti jok. Behorra, behi, danet izi gogor. Lata zegor, ganadu tehi. Hau xedek, atxurbiko gaine, txontxorra. Atxurbiko gaine. Hoxe, markauko diago itzilokeako. Eta, zeitxingo diago. Vale. Bueno, listarra be, uste da txurri izan dela aurreko bideon bukaran. Ez da txurri, listarra be. Txurri deku, antxe goran utzi dio. Vale? Eta bain, mugati honea, hau de gata hon, hau izal izango. Oin marri honadek, horti zeitu baino. Hemengo lan hauntatio, jungo estek. Hunde igaruko estek, vale? Hortio zeitu behar dio. Horrea zeitu behar diaguk. Vale? Horrea nio, jungo estek. Gero hortik aurre ikusiko dira zeitu nio. Vale? Horren, lehena ikusi zituen beharra, guen diortzere pareat. Axari Trail. Bueno. Baterik bukau zaiuk. Kiston kontularien, kilometro etetxeko ordu bete zamat. Horrea gora eta bete, bale? Atxurbia. Hor goran. Hain gaine, dorrozo gaine. Dorrozo gainetik hauxedek listarrabeko txontxorra. Bale? Eta gu guain horrea jetxiko gaiztek. Bale? Men izalgo terrenotan gerek. Heningo diago, hemen dio pasau, eta hemen behera etorri. Bale? Venga ba. Horre txegaratetio beran. Kaniona hotxa eran aite juk hemen. Eta baina batek garbituta da nahi nola. Baldi txontxo, ebilakatx txontxoi buko de bintzat. Xeri Trail. Venga, hortio, hemen dik ezaituko dia gauza. Bueno, eta esan da bezala, hortzi utzi hau, atea, hortik izala aldea jutenek. Gu hemen ditorriko baiztek. Eta horko ideaban geho hortik goratatzea. Hoide gaitxuko gaine. Baina luzta bintzaiak jendekin kontutan da espaldi homenean laun batekin da kontutan eneok. Igual dire baina argitxui baina pixate dana guzti eta lokaztu ez zeok eta hori nahiko leku lokatzari eta txarristaleku edek. Orduan, besta teningo jatoi. Hemen dik, beha, hor lauztierreka behera jetxiko eztek hemen dio bera. Eta sangre hori atako eztek. Eta, bueno, bideo horik akutsiko izuet. Okorra Espainia ez dizkiat, egin hortik ez nok pasatuen irein. Hortaz, ba... Hoiz ingo dio, bale? Venga ba, hala. Hauta jetxiko jau, jundik ez bidez edo zuzen, bale? Venga, erorte. Bueno, hortik gatoz, goiti bera jetxigea. Lehenengo planazan oizei jotzea, bale? Baina, bueno. Pixka luzatu intator kontutan da bera jetxiko bat lauztierrekatik. Hemen dixe, bale? Hemen bidetxo bat daugeu. Hemen di pasatuko gara, pista. Kontu, minik hartu beha, beti bezala. Bale? Hemen di guten gara, hortxe. Sangreriko. Mira, eta mentxe bidean gatozela. Zan dizuten pasa hori hortxe dau, hemen digin behar dau. Hortxe dau atarpe. Hemen txe markatzen dit. Eta ez negin hemen zola. Eta gurutze bateo. Bateo da hor. Ez negin nigo lago izan hemen.
pasatik ez da. Hostia. Mundian. Pasatzeko hemen. Kapazte izango jabar. Hostia. Nintxe. Bai. Etorri horrazio, hortik etorri. Mixizteok. Bidea horrea juteko. Behin kontu behar dago bentsanik. Hendik askotan pasau neo, baina. Gurutzea. Ikusi behar. Hintxe, hortxe zerbidea etorri ez tegostik, hone? Argazkitxo horrako zat. Bueno, eta mentxe etorri apistan, bestela bi itxurre hemen da. Mendixe pasatu du gurutzea horretzi deu. Hementxe da, esaten izuen atarpea. Bizarra bekoa. Ikusten dezuenez, irikitako atarte bada, bale? Irabili eta gero garbia utzi, bale? Hoxe da, atarpen gauzea hori da, Hau indonak, libre utzi do, nahi donak haue pasau hemen, o babesen, egon? Mintxe hau irikita. Barruko partea seguro nea itxitan guan, oi giltzagin itxitoten da, baina ikusten dezu, Bueno, babesa, beste egez. Babesa, zue, einek ez hor, egurre emateon ez horre badau nahi donantzako, así que, morondate honez egin dako, ez da gauza, orduan, errespetau, eta, izarra, ikusten dezu, hortxe egurra. Zer berezik ez dauke, baina, bueno, ez da egizta, zeke. Nintxe, paraje ontantxe. Bueno. Guantxe ingo deuna da. Horre gori bat. Aitxua. Hortun, hortik gora jo behar dugu, así que, atea gurutzako dugu, eta hortik gora jo behar dugu, Aitxu hortxe dut. Venga. Eta behin atei pasau deunen, hemen dipixia eta aurrea otorko da, horko bidezka hoi ez, hemen dixi ingo du, bai? Hendik ezkarra konta hartuko da. Hemen dixi gora ingo da. Hala, pixkate, zunduko zaitu eta berze, eta ikuste zuen bitxurra hau. Galbirik ez dago ezatik jo behar deuna hoxe da gora, así que eskubiago ezkerreago, baina nahi zaitu ez bintzet ikusi zazuen hasierako zelekutan Honixe el lugar, horrixe, horti gora. Así que hemen promaite aurki aldapan gora ziko ga. Vale, hortaz. Beti bezala traka ustitzen, bai? Bueno, hori esan izal dala, vale? Izal aizkorri hortxe justu da, txegarate hortxe Uexe da liztarra dago gaine gu handi bere inen duen eta bere hartu duen gaur handi gona etorria hemen digo nahi, vale?
Venga, traka uste izan, bai? Justu senda bilatzeko nundidan eskubiago ezkarreago, bale? Venga. Parte horti gora. Hemen diga, xari trail pasata. Goldio moa estan da irakurtzen Axari trail mendigora hortixe horrengo duguke, bale? Venga bueno hortxe utzi deu Lizarrabeko eta terpea hemen txegare ja haitxua hor ja pagarin sartzen eta bizta galdu itxetu orduan ja azeneko esplikazio txuat pixkat gehiago jokatze aldea, batzuk zen, txapasa izan, bueno, ala xenepa. Bale, gu horko bide hortatik, etorri eztek, pista hortatik, etorri eztek, hortik honeen geho hemen digora. Han atzen ikuste zuena, atxurbi egin da gerek, zamartzen dio, bale, bestaten. Dorronzo gaine. Hemen pinurin txontxorra hau, Lizarrabeko txontxorra, bale. Eta hemen dio ja, atxurbia gora, vale? Hemen digora zeituko dugu guen, bai? Baina pista ja nola ez dizio neuko pagari hartzen, horretik grau nizien. Hemen aldapea zego orduan, pazientzikin lasai hartu, eta tapa segi gora, bale? Ega. Hemen txegatu zela, berdena dau, atetxo hau, pasabide hau, taldea pasau. Ikusten zue, horikin, horikin nola zeuden markauta Axari traileko bidea horiz markauta, bale? Egun galeraik zeuk egon, uste zuen bai aldapea zeok eta lasai hartu gaina ritmoare kaskartxa marra zeok eta bale? Ben langa kontrontatik hobena hemen didezu jute. Vale? Venga ba, xo bertu. Lasai. Bueno, mentxe geto zegora. Eta, dezenteko maldea zego hemen. Horizontala hola izango. Eta, zenbateko rampea da. Dezenteko orduan, hemen lasai hartu. Por cierto. Hau garriz bat. Aizeik, otxa ezatateo aizeik. Pegatina batekin da. Jazte juk. Pixka deitzen zio gera bat otxa etxiokentzen aizeekin, baina, bueno. Hala, hemen xuabe, BTB, bale, hemen lasai hartu bestela bete ingo zeate eta etxi eta buelta hartu gozu, bale? Ego rabento eta gozu, bueno, hartu bakoitzak eman daikan ritmo bat, eta tipitapa hortan txesegi, bale? Bidea markauta da, orduan, etzeo galerek. Ustez, hori eta Axari traileko marka izaitu. Hala. Bueno, hemen nire haitxuko aldapea ja pasau dugu, baina, ez gutxietxi, haitxuko aldapea. Pazientzikin hartu, lasai, ez erotu zari bira aldapea da. Aldapa serioa dago. Luzeen asko ez da, 6 metrola izango dio inez, baina, momentazan atea, 45 gradu joten egin. Eta itxo, mentxeia haitxuko txontxorra dugu mentxe numatxe hau ez da ez izango, antxe igual arraxago da hau mira, dute zerbait jote da hau igual zerbait izango zanbe gara egin hemen gainen errazago guta eta nik errazago grabatzen dut lauen xamurrago eta dio, aldapan hor arrazestu gaina bideoak ez da atxegin egaten eta
Ba, hemen ja aurki behar da. Aurki. Bide, hemen pista bat. Nintzen gogoatzen pistonekin. Aztaki palatati datorren adan, edo... Galdetuko jonela bai. Gehiago biltzen dieitzen dola. Neko ariago batzuk eta nintxi izango da igual, gaine. Hau izango da gaine. Haitxu. Bai. Hau txentxorra horre igual altu godola mate, baina, bueno, hau Hala, orduan. Hoxe, meningoen txantxorren gatoz. Mentxe urtu izatean da platano txomato jango dugu. Tortik, izozko aldea saituko du. Hala, baina, bueno, gaurko aldape egamdinak pasaitu difentzikin gaine. Hala, venga ba. Zota joa izagoa esapat. Bueno, hoxe. Hortxe utzi di autontorra. Eta, bagoazte behize aurrera. Hala, joan ja, altura egondina pasauzetu hau. Eta hemen ja, behin honea jautakon, xarrela jabinek ez ez, etio, bueno, gorrena pasautze. Hop, eta huntxe. Ostia, okaz puntua pakarri gano, eta. Vale, orduan tipitapa, aurra zeituko dio, bai? Ega. Espeza, hostia. Aite gorri, hala? Eskutu, Zira ikusten dio baina, hala, hortxe. Hala? Hala? Hortxe, Hala? Kustu xeatzen guri, ha? Bestaretik ikusten den. Ez eskutatua. Hora. Hemen ardik hemen dareta. Horretzen egia eta... Zagartzen zula. Ben ardi behiz, azura hontan ez nian pentsago ardi gengo zienik. Hortze zeu paz katxa horri nun baite. Azpaldi ez nintzen ikusten katxa horrek eta... Azken aldin, ordoxika toko zia paren. Zeker gora inoan katxa horriko. O igual sekulo ez dibera ino. Igual neon ibili no menditik kanpoa, tia. Izango igual. Bueno, hortartzen bideo sartuko diet. Eta politena, osea, mobiletik grabotako sartuko diet. Ega, bideo ontan txea, segituko dira horra, gale? Hortixe getozek. Antxe aurra gozo gaitxu, mendi goztek, pala taldea. Mira, zer dan, men. Kamarakin ondan zematea baina. Ezi opuesto. Zemat, maila bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi altura. Limai gorra. Atro bitxin barraiz. Kable egin da lotuta zeo, baina bala ere. Hostia. Hiltzeko. Ega, horra zaitxiko dira. Zazo kablek. Lotuta. Nola itzen da? Kablek tirante jarreta. Hauta. Ega, gu bide tio. Hala. Hemen palatako triku horri utzezue. Baina ezer gutxi antzematen da, baina zoitzate bat zegoen pinu atero eta
bertan utzita izalaldeko egau. Gu beti palata esan zo, baina pralata hartzen ikumen. Pralata. Estudio horreko hilobia. Ba, ala izan dut. Pralata. Hala, venga. Aurra zeitzuko dio. Eta, hortxe baldin batzeok, haitxuko palatako trikuarria, ben bestatzeok. Haitxuko trikuarria, eta dana galduta zeok, baina pago zarrau eroita zeok ez talita baina. Kuriosoa, hortxe, 10 metro, bi. Hala, guk aurrera zeituko dira hortxe. Venga. Eta hemen emateik gena. Bai, lokazleko ezeok eta pasabidea bendie. Ni galari uste edo motozale golean zela. Oinez kontago etzik eduzte induen nik hau. Gara zalego, uste gapa, eskala. Hala, aurrera. Eskubiko bidezki ontatio. Eta hemen ja, garbi unea atatzen egiztek, hortxe ja, etxegarateko gasoinerako parkina ikustenek. Etxegarate gainekoa. Hor barra lai edo bazeok, zepsako gasoinera, gokarrazpaneok. Bera, hor, haratzen mendia hortxe paren. Eta hemen txegozteko. Eta hoen gainen hementxe, izozko gaine zukeu. Ziren 37 metro. Hementxe zok. Eizeko puesto gehiago. Lata jugo puesto. Jaratz, eta izkorri. Pista politiak. Noide urbasa, txantxarra. Hortxe oidek. Oidek etxegarate gaineko gasolinera. Oia ez biziat ez dautzen, hemen nau gibili. Han bait txinduk, aizkorria pare bat alizigotan, baina bera jaratzea adibidez, behin ez nau gibili, dio. Eta hemen, izozko gaine, mentxe gardik. Arrio gintxe jarretako. Mertziren, 37 metro. Izozko gaine. Atzion diru eta bizartzen. Hala, venga, tezaituko dio. Ez zerte. Arri. Eta han udala itzeta, pentsatzen jate. Oain izozkoan gelitzek. Tala, oain aretzaldea humetxe gautza aurra. Venga, bidezka izeitzarek. Uste zuen, asari trail bezala marka eta zeugela. Horikin dola. Un momentuz, hor gelitzeko, ala? Venga. Hortxe egetozek, izozkoko gaine eta izozkoko lepoa hausen zaiok. Ben, hau, zigat, azuerden usarra gola izan batxuk. Osoa zeok, gonda eta daula ematea. Hok sustarran bila etola biltzeko muturregin. Zeinez. Golda eta. Hemen, atarpetxoat. Osoa zeok hau. Hau, Dana zubien. Zigat, baskor da edan, no? Hala, hortik gora. Bueno, eta bateri pegatzen inok. Marra egetzeuke, así que zaitu niztalde guztiak.
itxeate gaine. Arat. Eskorri. Eta hori ja ez dizkiat ezautzen. Bueno, la chupada trompetas de vidros o... Tosi guztia dela. Hain politxek eta dituko, baina... Ditu, tosiko, koidek. Kontu zokin, lore okin. Hala, eta hortxe ja, aretsa batzeko, le? Zeitu traka baino, ikustez da. Aixari traileko markakin goztek. Hemen gora ingorio, bideska utzita. Gaingaine hongo eztek. Gaingainetik gailago eztek. Aretzako tontorrea. Zan muga-mugan goztekela, Ukar Espaneok, langatik gautza, eta hundek, eta guain, jongo inuzteak, izalgo terrenotan Ukar Espaneok, Hale? Orduan ba. Ue atam, eta hau, izal, Hale? Entxe gainainetik jarriko eztek. Jangarriotek. Ja, editzen. Minoteko. Eta mentxe ja. Aretzako gainezuko bertan. Hor izalutzita bide garbie pasatzeko dana zikinduta Dios, kapazte izango dormen bide emazko iztek Nintxeia Aretzako gaine, bertan zeukeu, bilatzen badio. Pasatzen badik, Dios, haude garon eman nago. Tontortxoa badan. Mintxe zeuk. Buelte emango jator pasatzeko. Bai, ontxatu dut kontorra. Egon ba. Mentxezte batea. Hemen. Hartzen izan. Usoia. Balankaleko, mentxe. Politxe hauek. Atxasu. Leko errak. Rata honez eguzten oain pasatzen aizenen grabako diatorrea. Sakana hortxe. Tor izalda. Arat, eskorre. Hemen. Balankaleko. Behatzireun da laro eta bimetri. Venga ba. Bueno, eta hemen txenioan grabatzen alderdi hau. Eta pasatzen opailan alde honta. Eta hemen txezeo bat hau aldea. Txindoki. Leiza dita. Akaiz txikita. Sastarri. Danak hostxe gainen. Hemen lizarrustiko gain guztik. Dotore.
Dotore asko. Ai, joder, hementxe neukan pasoa eta. Kauen la puta, ni ezin bila bigor nundi pasauta. Hementxe zon pasoa. Horti behera eta zebuelta izan desasidan eitxita zeubek. Hemen dixi arrexago ze pasatu. Vale, bueno, tonea jautakon ja. Hemen di behera ingo dio, vale? Así que... Hala. Marcha. Hau ezaunagoa, ala? Eta hemen aretza gaineko bistak, hortxe justu dauzko gaine, hemen ja Naparroaldeko gainek, baina hemen Gipuzkoako, eta hor dau, ataungoa, hola da, hortio, ez da zuzen, mugea, ataun da. Eitzen do, hemen digo, zuzen jun, horra, txontxo horronta, hemen digo gainez gain eskubia, geho horrezkarrea eitzen do, eta go gaineko horitzatik gainetik jarretxuz, hoi intxuzpu, hoxe, bida anatzen, beriain, eta handian, hoxe intxuzpu, handik atzea lepo, behizetata, irumu eta horratzen, eta atzeatzekoa, pentsatzet izango ala, ue, txaigorri. Baina txaigorri ez dut uste ata undanik. Eta hoi, askoa izangoa. Eta hoi ja, Lizarrustiko aitzek nola dare, hortik lareogo bidea aitzorin azpiti dijo. Hoi, aieko. Hoi, puitxearri. Artxueta, antena Samieleko, Samiel, Puitxarri, Aieko, han Erreniaga edo Igaratza, hemen ja, alasko gainek, ganbota, hori, barko nahi zuen ematen. Hoi txindoki, txindoki, hemen alde honetatik, raro emateo, baina txindoki dai. Eta hor, atango domoa, atango domoa, leitzarita, agauta, sastarrita, dotorek. Leku eharrak hemen dauzkeunak. Hor, sakana, bertan daudana, bertan daudana. Hala, venga! Bueno. Ba, hemen txekoat ba, goiti bera, abitu geha, zerbejan, guain egin behar deuna da, gainez gain, gutxi gorera puntu hartarte, han ikusten dien, zoitz, hori bizka aitarte, pago aitarte jun. Gue da, zuilo edo deitzen zaion lekue. Zuilo hartuko dugu, ezkerrea hola bidemoz bat, 200 metro. Eta ateako geha bide xur batea oilanga juteko. Bale? Hemen jaurraia dana bera dauko, ez dauko gorakoik. Ordu nin behar dugu, hemendik oilanga aldea jetxi, oilangatik muskia jungo geha, eta muskiti bera behiz jetxiko geha, iturritza kibitako bidetatio. Hola esan akibita ez dakizu, baina ikusiko zu da akibita esan, eta ez datik batzakit oindala ja 40 urte hemen batek kibiatu sartu zituen, da, izkata atentzioa ditzen zon da, kibitako bidea, besteipe, kibi landare batzu darela. Ba, etxeako kibiatzuk eta besteipe, eta inu esplotazioa, baina. Hau da, jadana, txikituta, larra gartuta. Hau da, kakain aleko. Lehen usotan hemen ibiltzen ginego. Hau, zekin duta, ja ganadu eta ekartzeztan horrekin da. Zekin.
Hala, venga, mendi bera. Naiza bidea oztopatzen dien hemen bat emateko. Hoxe altxasu da, kamera honen kalia egin antzematen da, baina hoxe altxasu da, elkarrean justu ikusten dana pikin bat, urde hain. Bertan gertzen digi izan. Pistatxoa dau, eta hemen diatatzen zate, joan ez gogatzen nola izan, baina hor kanterak nazional batan ondon gertzen nien kantera hori izan. Etxe garatzetik, etxeatetik ene batea tunela baino lehena euskarreta gertzen nien kantera hori izan. Hortxe dara, txentxorrorin hartzeko lehen, kantera die. Hor aurreago daun pista bat hartuta da. Bakarrik kotxe eginda ez dago ez betortzei zatioa da, pribatu eda. Altxasuko udaletxei zaite permiso eskau beharra. Pasatzeko hor biden. Ointxak utxik izan bide gurutza. Bueno. Mintxe gatoz hor, areta gainetik, bale? Mintxe, rapidoa eta hemen zan rapidoa, puesto okorazona hau edo hemen takit. Hemen igual izango zen, rapidoa, oso entzaion, tarte gutxi beha izan, bai, hemen izango zen. Oso gutxi beha izan, hemen lehena zuaitze zeren da fiatzeko leku gutxi. Bale, hemen eskubiko bideu. Aberiak dedikatuta. Hau, altxasuko pistea da. Bale, hemen dik jarraitzen badezue, ailatzen zate kanteratako bide horta. Esan dizuten horta, bale? Ara, oine bide biz, bantanak, ze hostia da. Hemen dago hor beheran ikusten duzu hemen gesten den bideonek besta pistatekin egiten da topo, bale? Bai ezkerrea jun, eskubia jun, leku berdina juten da garrik. Hoi aretza o pala atatik bueltan juten dela, hemen eskubia hartu ezko motzagoa garrik. Horrek besta lekuatetik buelta ematen zaitio, baina bik leku berdina juntatzen ega. Eta aldi beren zeitzen do, eta muskia dihon bidegurutze berdina jatzen ega. Eta beherago junda, goizen esan dizuten pistabidea, hane teleriko ondoko bide hartatik, hone atatzen da. Baina oso bide luzea da. Vale? Egin behar dagoen, gainez gain, altxasue naparro eta Gipuzkoa bat haunen gainez gain, jungo geha, aurrea tarteaten, bale? Venga. Hemen hain izan behi da, hau zerre, aitzeo? Altura hontan hemen 900 metrotik gora gerek, eta etxarrin da zerekenak aitzek normalen behiran zerek, alturatan epagoa datek. Eta behitu dira, beste Googleek dauen Googleen sortan da, ez jartzenik, Karkus Pireneika, ametza arrunta. Baina jartzenik, Roble Marojo, Roblen aitzen familiko zerbaitek. Karkus Pireneika jartzenik, gara segundu bat. Nik usten duen. Karkus Pireneika. Así que, bueno, en el este pasa reche. Hala, aurre zeitzuko lleva. Beti bideo ontan non, bale? Oain inberdion tramoa, txurieta gorrin, bale? Venga, aurrea. Eta lehena esan dizueten hau? Oso politxe eta, Kukupraka. Escropularizae familiako landare belarka ara da. Digitalis purpurea. Oso toksikoa. Así que, kontuz, bai, oso politia da, baina jartzen do. Sendabelarra bezalare belabileik ez, baina 10 gramo osto lehor, 40 gramo osto fresko, hilgarriak dira, gizakiaren zat. Así que, aztibili. Oso ikusgarrik die morea eta hola oso politiek, baina azti, bale? Kukupraka. Hala, mentxe zaitzen do, bale? Bidea ez dago alera bideo enten, bale? Nik esan arteze nun desbideroko gan, segi bideo honi, bai? Venga, ba.
Bueno, hemen txegatoz aldapa bera, bale? Hor momentuaten hemen goiti bera bezala egiten do. Eta hemen harrikari txikiaten bezala. Hemen noen desbidera bingo be. Vale, hemen txe desbidera bingo be. Balin bada bintzat. Pasatzeko pasabide balin bada bintzat. Horre xo. Pasabidera itxita da hemen. Berez, hortik humarrera, bale? Hemen justu eskubia egiten duen ontan. Hemen justu eskubia egiten duen ontan txe. Ikusten duzu hortik zuzen gatoz hemen eskubia egiten dut eta hortik behitze ezkarra emago, bale? Guk hortik aurrera jarritzen bazue, atako zate, bueno, hortik saltxe mendia juten zate, aurrera gobiz juten bazate intxuspua nioiako zate, hortik aurrera behiz intxuspua berno, irumuga eta aurrera egiten bazue, olizarruztia jetxio, ez dela txaigorria jun, da, bueno, handik aurrera txarri alde jetxio, nahi zuena, bale? Gu horrin behar deuna da, eta berez, hemen ixe da bidea, ean nundi pasatzen nahi zen, hortik eola, bale, hemen dik ezkarra egin behar du, eta hortik, hau da zuilo edo deitzen zaion lekue. Eta gu egin behar deuna da, hemen dik ezkarra hartu. Bale, eta hortik, eakutsi guzuet, ze bide eta edo enpalmatzen duen, bale? Venga. Orduan, berez, hemen txe ezkarre hartzen gendun, baina, bueno, garok nola itxita dauken, ingo deuna da, hemen dietorretakon, eta batek egin da dauke, justu hemen dixe, sasiok eta zapalduz, bidea zahaldu, Iepe, egun, bidea igetzeo domen motel, bidea, bueno, hoxe, aldan lekuti bai, eta ikustu zuen, berez bidetxoa badala hemen. Bidetxoa badala, garai. Gare 5 metro, pasatik ez dauna. Orduan bortixe, bale? Benoin, hemen diga horra, bale? Ega. Ba hemen, bidetxoa ontatik jarraituko dugu. Mendik aurre, eta hemen, eta izarran. Borda edo. Eta izarra, no? Bueno, ez dakit pazerrote da, no? Bordan bat, o aduanan bat, edo. Azkalo, zerrotean, ez dut ezagutzen, Ez dut ezagutzen. Eta hemen da, txurieta horiedan, ibilbide bat, ni okarrezpan hau, atan udalak egindako zeak die, ibilbideak die. Segurazki atango udaleko ibilbideko behidatzen baituzue, seguru hau azaltzen dela. Bai. Eta, bueno, boixe, hemen pasatuko gea, 200 metro dare, eta hor, aretza dijon pista atatzen dago. Eta, eakutsiko izuet, bale? Venga, kontuz, bastante lokaz data. Bueno, eta hemen ja, Sienda goixe, 200 metro dozke, sienda honetxek, nahiko desente urgestea eta nahiko buztintxue da, gordo, bueno. Konto pixatekin pasau, eta listo. Eta hemen, ateatzen ja, makil bat garrera, no, beti izatet eta segur ez dut egazten. Sasi, bideko, sasi okentze gore. Vale, bueno, ba. Hemen egin behar dugu gauzat, lehenengo bideo honetan sartu behar gara, baina bideo hau bertan hortxe utzi behar dugu baitare. Vale? Bideo hau da. Lehena ikusi deuna esaten izuena bi aldetatik junezkeo, hau eskubia ez etorren azan. Leku berdina eta zentzate. Hau xezan eskubia ez etorren azan, orduan behize, behera gesten da. Vale, gu behar dugu behiz, bideo honetan jarretxe pasaz, hemen txe bertan hor eskubia behera jetxe. Tortik, jungo geha, Jesus, esango ollanga, ¿vale? Venga, guatxapa jota. Bueno, ba, orduan, hortixe eta gea, ez da hartu gara, ez aruntza eta ez onuntza. Hemen bertan, hemen diber hartuko dugu, bale? Hemengo xenda txiki hau, hartuko dugu. Hau hartu eta hemen dipeta jarraituko du, bale?
Eta hemen dietako ga, oilanga. Tordo aterpetxot, kusikuzu, bale? Xenda hausia zeitu goiti bera. Hemen behera ja, eta ana behera gora, bale? Venga. Hemen bide hau txuri horitan jarretxu zeituko dugu goiti bera, bale? Txuri eta horia goitik bera. Eta ez dakit, hau raro dau, zoru hau urra duta bezala, Azurde ibiltzen dien dago. Zer izati da urra duta, hola, guztintxue dau. Golda bindu dago, Zaripa? Vale, txuri eta horin goiti bera, vale? Mentxe goiti bera. Venga, eta mende eduko gara, estalpeatea. Aterpeatea esan nien. Venga. Eta behira, garri baten, zemat uso pasatzen zan, eta honen. Zemat eizego postu. Zei kamara xarronegin postiatzen da, baina. Hor goran. Postu. Zidea da, egurrezko xarro ginen da. Latza, Bi altura da gaina. Osa, bi izkaile da. Bat puntuatea eta bestea zeharka bestaldeak. Venga, bide xurrontatik horreino, zeitzuko. Linea soro, lekuo. Bon, hemen txegatu zela, oilangako bordea, bale? Digitakoa dau, nik ez nuke hor gau egingo, baina, bueno, atazta gardanak apuro maten, hor txedago. Handi gataz, bale? Bide hortatixe. Hemen oilangoko bordan uzten dugu. Eta gu bidezka ontatio. Mentxa, errepetxo hau xeio, eta hor besta bidea tartuko dut, eta ja. Para, baiti bera jongo. Atendeko errepetxotako. Pago etik idela, bidea dut zeu. Zola puzkea dan. Honek emat itzala hemen. Hau garbi da, ez errestazitzen honen itzala. Ustez da? Pagoa, bikaine oilangako bordan. Bueno, nagoen mentxe bide hontan goiti bera. Vale, usten ez, ja bidea dago hemen dezentekoa, vale? Hortaz, mentxe getxiko hemen dio, antena muskiko, antena jauko. Vale, be kilometro ato geixo, kilometro tardi ato lehen goi. Hemen antena. Venga, hala ba. Bueno. Boix, hemen txegoztak. Bideotatik, ez tegin hori bildu. Oso jende gutxi behintzat. Oso gutxi. Ikusi dezue, nola zerean itxita zeak hor atzeneko pasabideoztan, garokin da itxita zerean. Ezin izan gaitzak pasau, aldamen etiotik hau da. Ideain, orduan, ea azten hauen nire matiltxo bat ekartzen, azarra jeken, alabintzat pasautago lekutik garbi utzi urrun gontzako. Pixanaga, bueno, belar zarrak eta kenduz, pasabidea behintzat egoteko. Vale, orduan, horretik aldi beren esanen izuen igual, komeni dala, hola ibili behar dezuenen, mobilen edo aplikazioen bat gestea. Wikilog edo holako zeo zer. Ninen eba Wikilog ibiltzen diat. Eta, bueno, nahiko diot. Egon gaitxuk igual bestatu profesionalago, edo... bueno, ni gautxe hartu nien da... hemen txibiltzen hau. Hori zerte izuetzatik, askotan, hola, ikineraren lekutan igual, bidea ere ez dek ikusten. Epa. Eta bidea ikusten ez tanen, ez arroe balimazazte, ba igual, bide gurutzeato pasatzeko, kontogue pasatzeko arrisku dugu ez da. Taldiz, ingo batzen du, aplikazion bato ekarri, Wikilog eta estiloztakoa, abizio ematiz, pasatzen bat bide gurutzat, oi?
Ben kameran da tarte gaitzen dek, hau, behiratzen dek, eta mobien abixue, wikilogek. Bide gurutzea daukazu 20 metroa edo. Eta, bai, eta, edo arrasto uzten aizea, ego bibide zaudek eta bat hartzen dek, eta ez, abixu ematen dik, ez besteadek. La GPS seinalekin ibiltzen dituken hauek. Baina, alde zaurretik deskarga autoki barrazua. Hoi bai, bidea. Bezala, koberturaz kanpo zaudetenen, ezin dezu lehitu, mapa. Osa, ibilbidea. Alde zaurretik deskarga hau, tutorialak 1000 nik ez dute. Ez dago, ez talentuik ez gauza egiteko. Nere ibilbide hotxek egiten kosta egiten zaiak, orduan. Vale? Bueno, hemen txegoztek, bale? Hemen aurrak azeituko diagu, horrezkarratzen diagu kurba, eta ja, enfilatzen diagu muskiko antenata, bale? Ega ba. Bueno. Hemen ikusten dezea. Pote hau. Ez dut esmoko izarran. Ez da bideon baten jarretako den. Igual besta baten esan dut. Boida, xagu xarrak api indezan, api itiko launtzeko kaxa o kutsa txikiat. Sobrare xagu xarrak arriskun dare, galtzeko arriskun. Eta launtze aldea erantzako, beha mene bai, zakite hemen iuntazune, ondo ikusikoan. Api itiko launtza modua. Kutsa txikiatzuko jarri dira. Hoxe launtzeko. Nik hemen bagarri ikusi tutorik. Ez tenun ez dut ikusi juistu atango parajeotan. Eta hau dau, hortxe dara muskiko antenak, tor dau, oilangako bordea. Atarte honetan, dare, apiok. Venga, benixe, behera zeitu gara. Hemen behera gatuzela, aurten martxan jarri duen muskiko antena berri. Zarra hor dau, eskubita. Eta hau, berri. Askoz gehi ikusten da guain. Urrutit ikusten da. Guain antena hoi. Nire behida jarrita. Horrego ia zeon, erdi estalduta. Eta seinale arazo duten. Orduan guain. Askoz hobeto. Vale. Hortxe, muskiko txabolea. Eta esplikatuko izuz, bide desberdinetatik noa juten. Vale, eta gu zein hartuko den. Ega bat. Bueno, hemen txegia muskia aldeatzen. Bueno, muskiko borda bat gau. Vale? Hau da muskiko borda edo ditzen zaien. Eta hemen besta pista batzu batatzen eta esplikatuko izuz. Vale? Horrik hasik ezein. Gu hemen ditxetorri da, bale? Nagusi edo ikusten dana. Eta hortzik gesten da, nik oizen abitun da izenen, Telleri baserrin ondon, zeon bideat esan dizuet. Hemen digora, megatzen muskia edo aretza juten da, hemen dik pista harta atetzen da. Bide gurutza harta eman gozit, hemen di harta matzeko, bale? Hemen digora, antenata, oilanga eta indau bidea. Eta hemen dibera, ja, lauztierreka gauzo. Vale. Hemen daukeula borda hau, hemen besta bidezkia bat dau beheran. Ikusten da gutxigo pasautako bide bat ezela. Bai, hau esan dezaun ergoien auzon gainetik dihon bide bat dala, orduan, daren adar desberdinek honea ematen du. Vale, zer hau, altura gehiago dijo. Orduan, ez da bat, esplikatzek esateko leku batea juten da edo bestea. Orduan, adar desberdinek lotzen ditun bide bada, vale? Ergoien auzon gainetik. Eta gu pasau ardena da guain, hemen dixe, hemen ia ikusi irantzeman ez daiken, ia erditxitengo da pista hau, gu horti bera jetxiko ga, bai? Orduan, esan dezaun, egin deula. Zue kokatzeko behitze. Horti jetxigia, hemen hau ez tegu hartuko, horti xe jetxiko ga bera, vale? Eta hortik kotxekin etorren nahi balmaz, hemen aparka hau edo nahi zuen, vale? Eta muskiko borra. Venga. Bueno, esan da bezala orduan,
Hor gainen dago antendotako bidea, kotxekin etorne batzue. Hau da ergone gainetik pasatzen duna, eta guk hemen bordatio lehenengoa bera egiten duna, hemen txe behera jetxiko. Hau lehen hau garbigo egoten zen. Jendea pasau egiten behizan hemen dio. Gurdi, traktorek. Eta gaur honen ikusten zuen bidezka bate, ia izten nahi da bidezka ere. Vale, guk, hoxe, bideo onta jarri, ja bideo jarretu behar du beheraino, vale? Iturritzaino, iturritza uzuneaino. Horrek zen edo ja, hemen bizia, zaituko deula goiti bera. Venga, perra interesa hor garri belima dago, jarriko izu. Hemen bera zatozela nola ikusten da nola. Ibedrolak eta nola garbitzen dituen kablen paren, ez egoteko txispai geroitare, zua hartzeko, eta epa, hostia, txorrizta leku zer. Hor ja, ez zego garbie baina, hemen behitze pai. Hoi, izango dek antenan alimentazioa, elektrizidadea jatzeko. Repetidorea. Musikiko antena den martxan eukitzeko. Argindar. Bueno, hemen txeseituko dugu, gole? Ja leheno pistea zana gaur raundek bide xarrat. Mokaztuetakoa. Motozalek egiten duena. Venga, aurrera. Bideo zuze bidean, ze arbola puskadaren eroita. Jata puska da hortio. Zerre, aitz amerikanoa, hau zea da? Baina, hola. Bueno, hemen bide kurba iten dik, horti zaitu behar dira, baina. Puska inda zeba. Aitzea bototei ba, Sustarretatik, hau zita zeo. Ikaine, aiz amerikanoa, ez teka baitz. Zarrera. Bai. Egurra ine zuenak, torrean, Bakarrik, enea tratoren igiotzea kosta baitala. Hala, hortu isezaiten diaguk, Bueno, eta mentxe grabatu da justu zuaitzea eroita, mentxe darenak. Hemen iti bideok, pista kurbe. Ba, justu hemen, goitibe hartzen nion hortan, besta bideo baten egin dana, ni hemen dietortzen itzeala eta hortio zeharkaldi atein da. Oire ikusi dikezu, bale? Horre, ergonetia bitzenok eta aretza, oilanga, etzik nola zeugaten izena jarreta baino. Kasu hortan, hortik hemen dietortzen itzean, eta hemen digora igotzen itzean. Bale? Orduan, gaur pistaz behera saituko dira hemen. Pista hau beheraino saituko dira. Eta hau atako dek, iturritzako zubia. Iturritzadek ergon eta San Gregorion daun hau zuneat. Eta kibi batzun ondoti eta pasatzen. Kibi itatio, esaten zaigon. Vale? Ega. Bueno, bideo oso itxita zeok. Kusten da zuenaz. Pasatu barra zeok. Kusten da zuenaz belar gainetik hemen. Garbi daunekun. Jo pagari nitzalen ja ez egazitzen baino. Hor garbi daunekun, osea, arbolek izan lekun ikustu zuen. Garoa, sasie, belastikine. Bai, men pagari eta eusten ziok garbik, atatzetxu ba lau hauxa. Baina garbi daunekun, arbolek izan lekun. Eta utzi zengo gainetik ikusi jauna kablea pasatzen dan lekue. Arboleipeko. Hala. Hau xete bai.
taldea pasatzen da leko. Hemen behizezekin pagari nitzalpen ez degatatzen, baina hemen indarren, sasie, garoa, dana. Venga. Bueno, hemen bera gatozela. Ustezue bideo nahiko hausitazioak. Hemen pendita hundiraren inguruotan urek aberia hundik itizi. Asko jaten dik lurzorua. Erosio hundi esortzen ziok. Zabai, zinizia bideak oz handigo, eta zulo kosta hundik atzitxu. Orduan, bizikletan da, eta zue, eto okurretxo. Txikituta zeok, ekuatutan zutik ekosta bitek, orduan, bagoaz. Zuek ikusi. Edo bideo ontatik etxinei dezen, edo bestela, gorago esan dizueta, nik ergoneti etorri nintzeneko bidea. Handio jetxi. Aukera daukezu. Bai? Bigide ustezot hemen. Suerte bileko. Xarrak iten hemen. Arrotuta zorua. Hemen hobeto zeo, baina hor gora mintzete ura asko gesten dek eta zeo que bai. Oso txikitu da zorua. Orduan ba. Mena bide. Itzekiatik. Kategoriko bidea zet. Orduan ba. Venga, babaztak bera. Horki ja iturritzaldea eta kotxe. Baina, pixat luzea iten nekau goiti berau. Zuek erabaki. Bueno, eta hemen txeia pistan bukaeran eta zek. Hemen ikusizazue ura asko etortzen dela hemen bidean da arrie biztan zebia. Leko arkaitze orduan oso limuri ez leko askotan. Orduan azti ibili, bale? Oso irristako zok, limuria irristako. Bale? Zuek ulertu zazuen. Ergone aldeno esate behintz, limurie. Matematek esan zian, ez da gazko esaten. Baina, zean esaten dezue. Ergone aldeno esaten dezue. Batxika, ba? Jabetu benean. Ezkerrea, hemen. Bale, hemen behera zaituko dugu, bale? Hemen ike mazue, bide bartu mazue dek ergonea zigok. Ibilbide xo edek, sarrote gatatzen egostik. Bideon baten batzuk atinda. Hemen bideo inean ergonetik txulotik gora urkila atatzen nokena, eta gaur GR batetik behera, eta behiza ergonea juten hau, hemen di buelta juten hau. Kusin nahi gazte bideo oso. Egu kibita tio jetxik eizteko, oide kibitako bidea esaten dana. Ez de gozo politeo motibagarri, zigan nola esan. Zozikine zeok, arrie asko matxakauta urekin, leku asko da nirristak orduan, ba, betzik epa. Nik igual hau ez dautzeko jarrizuet, baina nik bideontatik etzigat gehiago jetxiko noken. Ez da lekun ba, gomendago nizoken. Eindik ez adibidez, muskiko bordan, esan dizu da, behera ataz daikezu pistan. Jesus, laustiarrek jetxerik ez pista, ma antxe beran kasi bidean hobearek. Eta bidea hemen zardan. Opak izo zardan. Kasi juzu zintak inda belarson. Zinta jarrita belartson. Baudek, motil batek indik, oso txirrindu zalearek eta behar krosen ebiltzan. Pareja bat etorri ban, baserri bat eusizien, da terren nolzukien. Artu dizkik ezek, poste atzuketola zinta atzuketa, eta ziklokroseko tramoa dezela inik, detzik, 8 metro gola ezote ezken. Hemen txibiltzen dek.
Bueno, bere umeek, da bere launenak, eta pribatu esan egin, hemen ibili barri baita ere, beha guzten bai, goinbitatzen bau, hemen ez dugu egin sartik. Vale, hemen ja, horre errepidea ikustezu ebida. Ikustezu ja. Errepidea, haude ja, Ergoiina, Kaixeta, Naparro aldea dihon, errepidea. Bai? Ja, batu gaiztek, ja. Haude Iturritzako auzunea. Iturritzako auzunea, badek. Hemen txezuek Iturritzako zubia. Eta guk egingo diau, hemengo bide xur batetik. Resa ondotik. Sangrore jatako estek. Falta zaiguk 5 metro. Elmuga hilatzeko. 5 metro, kilometroa eta asko jota. Vale? Orduan ba, venga. Vale, da ikustezu, Iturritzako auzunea. Iturritzako zubia. Hor bai. Ergonea, Kaixeta aldea ikusten kotxek, Naparro aldeako bidea dugu, vale? Eta bere aldea behiz, San Martín, San Gloria, San Martín, Lazkao aldea dizon bide. Vale. Eta... Boixe, hemen txeakutxe behizu. Hemen txeolekuat gaztek eta bainatzen ebiltzituk. Saltatzen da... Hemen da, nun betxe. Bai, hemen txeek. Hemen, putzu atola nahiko zabala bezalaitzik eta gaztek eta honea torstitu bat honen bainatzea. Hemen saltatzen nien, da... Nola egin duen, hemen ni sekulazun hemen ibile. Baina, bueno, hemen ikustezu lekue bazeo bainatzeko eta... Vale. Iturritza, hau Iturritza berri, toi Aloska. Eta hor bideen aurre jonda, Artaitxulo. Artaitxuloan izena famosoa. Bainatzea gatako. Abizenatzea gatako. Hemen kable jartzen da, atan guat oso ezaune izeuan. Aurreko markadan erdialde erdipare hortan. Iratin da nebiltzuan kable jartzen. 12 kilometroko kableat igual. Arbola garatzeko, mendiek gora behera atatzen zian eta. Etxe hortako ban, ezti gora hartuta. Artaitxuloko zea gatako. Gero, eskriapenen aberra hilatzen jaten. Eskriapenen jarreko jat, akordatzen man nauke horren informazioa. Artaitxuloko kablero. Batzeo gaina Facebooken horrealde bat. Kablelariak, otauziatzea bere hilo, bere semen bateko, bere biloan bat, o... Zeinek ematen don, oi. Hortzazea, Bai, famoso izan bere daien. Bueno, bideo ontatik, oazen ma, San Gloria aldea. Ikustezu ez bide atsegin edan, Lasai, eta mentxe presa, Ur gutxikintzeo bain, hortxe, baite, goiti berako, Hortxe haitzen, Mendixe zaude bidea, alda benetio pasa, eta boix, mendixe. Bueno, jendea zeok eta gero xago grabatuko diat. Bueno, jendea zen orduan horregatik ez da grabatu, bale? Zakit zeintzien da, umeak eta zeren eta. Bueno, mentxe dago bidea, ikusten ez da. Txukun gordetako bideak ze politia gatzen dien, Oine, tak, izona bai. Zer, zautzen bizkarra zeinetean. Kurioso, ze politia gatzen da, zaindutako belarra eta lekue. Hala ba, hortixeia, San Gloria atako geha eta horria bukatu ingo da. Bueno. Ba, askoz gehiago, ez gaurkoz, Menuen ja San Gloria gauzonea sartzen geha, así que, bueno, ba, bukatu iten.
Bukerako jetxera hau ez da bate polite. Eta gaina ondo jesteko orduan. Ez da bideen bat bilau bat jesteko hortik hobeto. Hoi baino. Nino hone bintzat. Ez da bidea bilatuko nuke. Hoi baino hobeto bilatzeko. Ez da jesteko. Zati, bueno, bazkat. Ez da guztu behiek. Goizen egurrotan aizienak. Hostixe, aizan nazten egurra. Eta, bueno, deskriapenen jarriko izuet traka, bale? 1 kilokeko traka jarrikoet. Eta, bueno, ez eman me gusta edo behatzorri, bale? Hala, jende gehiago hori eskaintzen dizkiota euskeraz pedukik, bale? Venga, hemen bukatzeko ikusteko, hoizen hortik gabitu geha, eta honea xea jaune. Vale? Zangerrorekoa, hau zua. Venga ba, besta bate arte. Bueno ba, hortixek etorri eztek, bale? Hortixek etorri eztek Lauztiarrekatik, bale? Hortxe garrapidea, hortik San Martin da Lazkaua eta hemendik Ergone eta Etxarria dihona, bale? Baina hortik ez dira egingo guk. Egingo dira gor, hemen dixegun ez. Eta Barandiaren museoa duzkoia. Hemen atango domoa eta bazkoizue zenbait sara ibilbidea. Ergone aztekoa. Hau de gortio. Hortik bidetxo horre maztarretio, guten zate. Ergone, sartzia gune batzu, vale? Hemen zeok desbidereak eta zagartu gara, baitaren, vale? Hemen ezkarra hartuko jau. Hortio inbat diola hartuko jau. Esango jau, ezkarra hartuko jaula. Vale? Gentilien da arrekazio argazkik eta tatzeko. Hauei argazkik eta hartzat. Segundo. Hemen txe Jose Miguel Barandiaran, edo Barandiaran museo. Uste zua? Barandiaran museo. Gaur ziazza ordutek egutzen, oantxe behitiko jo. Hemen tarteka egiten dizkie maiatzak emeretziako. Epa. Hala. Jakintzazuela hemen txe, Barandiaren museoa hoxe daula, irikitazio noaina. Ni grabatzen inguru honetan da. Neska barrutik eta intzazeta. Haien, Orduan, hoxe, bale? Barandiaren museoa irikita dago. Barandiaren bizitza, bere onbarea, xer. Eta ekitaldi egiten tekitu, irterak, Lizarrustitik parketxesaren barrundau eta irterak ekitu koba bizitatzea, familiekin, umeekin, orduan, oso politia, sartu zaiz, bilatu zaiz interneten eta errota. Hemen dago errota zaharra eta martxan jartzen da. Hemen esan gentilien etorrerakok udako ekitaldi egiten danen, komunen nahi zuen antzago, udako ekitaldi egiten danen martxan jartzen duela hau. Hala, itxoin, argazki gata baitut eta gehatin dut. Hala, hortxe utzi dugu, Barandiaren museoa eta errotea, bale? Eta guain daukezue bide xamur bat hemendik San Martinaino. Kilometro terdi hola gatuko da. 2 kilometro la, parea kilometro. Ordu erditxot, lase. Bidea errekan ondon teharrizkar jungo zete. Zelabar, dorretxea. Zelai izena guk zelabar, baino zelai ez da imoezen guan, berez, ofiziala.
zela behar uste dela. 16. mendekoa, 17. mendekoa uste dela. Plaza, Dorretxe, Dorretxe. Hementxe dago paseo bat oso goxoa. Hemen di San Martinen, pixkan agatramo grabatzen jungo nez, bai? Errekaundon oso bidea txegina dauta. Hemen dago baratza bat. Bueno, zenbait hospital zekina bengo diena. Ikusgarri. Nola den? Jo. Japonen zan beste jardin egiteko bat ematea. Batzak. Zitona zaintza. Txuku, loi arte. Txarri bizi gurean. Hala, hoxe hementxe, bale? Venga, eakutxiko izan urrungo bidegurutzen moa lima dauka. Hementxe. Egun berri. Inorretan bizi eta baina bikote gaztea bizi gabiz. Zik, poz ematen deolako gozak. Orduan, ikustezu hemen oize bidea etxeginen gato zen. Vale. Besta bideoa badaugen nik egin da ergonetik txuloa urkila atatzen naizena. Gero bueltatu nintzen horko bideoztatik. Mendi honen atzetik, txontxorronen atzetik, torri nintzen, hor bide gurutzen, hone hartu nona. Justu pasatzen naiz, hor gainetik. Hor txe gainetik bera. Elizan pare atatzen naiz. Orduan bueno. Jarraitzen neuzuenak igual, mapatxo bat eiken mazue, jakingo zen indik noa juten den. Hala, bideo zezeitea, bale? Venga. Hala, men. Urrungo bazarrek. Hau, uiko etxe, holako mare guztieta. Korrespondiak. Uiko etxe ustea bat, hau gomon zozarro. Korrespondiak, hau uiko etxe honi, uiko etxe barria. Hau gomon zozarra. Hala, zaitu dugu. Hementxe zeuki hau Sara Oxe mio barandiaren etxea Sara jarri zion, zati, bueno, gerra garaien Sara etxen, Sara herria aldein zian iparralden para Euskal Herrin eta buelta uzanen etxe hau existitzen zan o beha bintzat astu zian da Sara izena jarri zion. Baina zia da, erdi museo edo nola dan. Sara, txea. Gurako baitek, zia dirikitzen den, ez duen dirikitzen. Ez zia nola dan. Haulena eta nola. Egurrezko sarrera guztan. Guk zeitingo dira, bale? Tien nola jarri museoa. Sara etxea JM Barandiaran. Goiko etxe garria. Ziola da. Sara hau. Goiko etxe
Eta hau, etxetxo. Hau da, etxetxo. Korrazpane. Hala, guk bidez zeituko dio. Hala? Beti guaztek paralelo, San Gregoriotik San Martina dihon bidea. Bai? Orduan, bidea usaitzea, bale? Venga ba. Haudek, Jose Miel Barandiaran jaio zaneko aserri, peunezarra. Hoxedek, kartelak kenduta zet, zigazetea. Peunezarra, hoxedek. Hemen jaio eta han hiloan. Jose Miel. Peruene zahar, peunezarra. Zahar munduate, tegiatu eberretuta zegoen. Guk bideo entatik zaitxuko dira. Ikusten ze, bideo xamurra, erraza, paseo txatetxeko primerako. Bai? Venga ba. Bazen horre. Ida lasai hemen San Martina. Jendeak zarrote etortze berabiltzen di bideo. Lazkautik, oinezko ibilbide txartxak, ergone arte, eta gauza hartin azkalduta. Kitxo. Hala, hemen besta basare, zaila goin etortzen bidea, izena, egin honek. Guk beti bezala horti zeitu bideo, bale? Venga, batzen aurre. Hala, hortixe gatozek, hemen etxionten ondoti pasatzen ezek. Xanti ebentziot. Mentxe zaituko dira. Baina gero hor ezkerreti aztuko dira, bai? Dik ezkerreti zaituko dira. Barbetxe. Ez barbetxe, Ezeko da, barbetxe. Hemen ezkerra aztuko dira, bai? Hortik. Hortik junbe, hemen izartuko dira, bai? Ega, bazen horre. Hemen jartzeik, Ola Luzeaga baserriko labea. Olazta gabe. Beti etxideaz karo bide dela. Hala. Agur. Zeleko atxeginek zereken hementxe, udan itzalpen jarri, bogailua hartu, azorre jateko, hankak sartu hortxe, lasai, freskatua hartu, eta lasai, hemen bidea oso xamburretzat. Hoi bai, bizikletan etza pasatzek, debekautatzek. Asko igatzen dek eta gastatzen jutek, eta hemen makinari sartzeko eta modu txarrazeok, eta orduan ba, bizikletan da ez diuzten. Jende gaitek, baina bueno. Hala, hemen txe, hemen digida guztu gainea, hau zeo lazkau baino, eta beste norantzan ergoneaino momentuz. Zaharrote jaino, ailatzen dek beste norantzan. Nini joven norantzan ez beste aldeaka. Orduan, oso atxegine, erraxea, umegin itiko mukoa, tarte galdapatxik imato ikustu zeba daula, baina ez darrez, Vale, hemen txezaituko diau guk, gaurko etapatxo hausia bukatze aldea. Venga. Hemen egizan oso ibilbide atsegine dagozu, Aldapa egitein nahi iztonantzako, ikusten duzu, gora bera pixa bauk, baina, bueno, ez zeugek, hola, ez zeundik, erregan kontra zihok,
errepidea antzi hor, errepidea hor, eta erreka kontramengoazek. Pixuan zadaula giro erutzen zaiak. Beroa zeok. Bai. Hoizen alako aizea, erie, bideo hasi denen, akorda gozate, aterki direzin eutxin hilean. Hor alde bitan. Eta gero behiz, bidea moztea erabaki diat, eta igualde una, hala, lasai, arde igor. Men fijatzen matzate, domoa hortxe. Lehen hau, pasauneok hemen goitio, goizen. Hala, bideo ontatxe zaitu gehiago, bideo gurutzen bat alia bartea gutxik izan, bale, nega. Nintxe zaituko dio. Ipitapa. Urasko ikonen hor, haitxiko piloa. Kusgar nintzen dugu. Uraskokin. Hala, hemen atatzen gaizteko hain. Ez da basarri atutza dihon bidea. Baina gu gertuko diau, behera. Eskubi beda. San Martin herrigunea, 9 kilometrota. Hortinua juten nek. Arrunzoa. Atxurdi. Hala, hagu hemendixe behera ingo dio, bai? Hemendixe 200 metroa. Lehize, hartzeko bidetxon sartuko ez. Ega. Bon, eta hemen zubitxoa zeok. Baina hemen ingo dio, horti zaituko dio. Honi izan otat. Horti zaituko dio. Hemenik zeitu partez. Ez txabole beti kurioso eritu zeak. Txabolatxoi. Kurioso eritu zeak. Hemen parketxo bate iritsiko ez. Hemen aurra segingo dionea errepideatako eztek. Errepideata eta bide zungo eztek. Falta zaioke metroak. Zati, bueno. Errepideata da 500 metro eta hola, zeu kotxe utzi eren agoizen da. Parketxoa. Esto es... Hemen iturretxo hartzak. Iturretxo ontan ure hartuko dio. Zatia, garraitutan eok eta. Hola. Bueno, tamen... Bita bat intzik hau, Edo juntik hau hortik kotxe utzi dion lekutik atzetik juten ezek. Hortik etorri ezek, hemen itxurri ezek. Hortik zetik hau, ez dela etzen hemen bidea gurutza hau. Eta atzer ontatik jagatzen ezek, nik jatetxe bat entzi da kotxea, horren xeata. Uztale marzo, hemen atzetik jun, jatetxea pasa hau aurreago, eta ego zubie gurutza hau, eta atzea ditze buelta horren. Nik, jake garen, hemen dixe gurutzago diat. Eta azera espaloien jungo neok, zeaino, kotxe utzi dan lekoño.
Zubia, igaro. Vale? Hoxe igaroko jau. Eta hemen esango jau, ezkerra hartuko jaula. Vale? Ezker, vale. Eta listo. Zentxe ja jungo etek. Kotxea antxe bukaeran zer. Han jatetxe ikusten daneko hartantxe. Vale, eta bueno, ikusiko jatagu. Grabatzen utziko jaten bat. Hemen ikusten ziakena nahi kamera hartuta pentsau gudu. Hau, zein da friki hau. Hala. Bueno, bortxe ni, monologo ni jola kotxea gatintzat. Bueno. Nola esatek, bizio enten lotxea alin baugek, lotxea ez jaten ematen, no. Zian nola dan eza erea. Ba, bueno. Ni nizia jaten, bezia jango sekula baino. Ba, bueno, nik teatik jendean hau, lehen haure esan da zeugat eta. Bida, eskola hontan txikasin janik. Jose Miel Barandiaran eskola. Zema taldiz botaren doan atzeneko timbre jaurretik baloi hemen arraka. Bomba da, andereño baloi arraka zunda. Nintxe, magino taldiz. Porteriti porteria, bera, eto ya porterik hemen dan. Zuzterraro. Jose Miel Barandiaran eskola. Onditxuta da nahintzien, gufundak nahi joan kintada nurrungoa edo 43, Isto piloa. Isto kintada un diato mateako. 23 hola ginen. Bueno, ba hemen dizia ja. Garratze. Txea hundik, Nola egau? Kalbario Santuko ermitia. 1619 urtean egina. Venga, hau. Ata imaz biat. Kalbario Santuko ermitia. Maiba. Fijatu benuen. Zeutzutak azan. Kalbario Santuko ermitia. 1619. Hala. Bueno, ba, hotzi utzidea kotxea moztingo dira hementxe, bale? Jendea, zerregaino bainez da. Hementxe inguru zoragarri hokin, utziko zaitu, bai? Hala, ega ba, guztako zazuelakon, artidetu.